Asko, benetan. Lauaxeta sarien 21. edizioa da honakoa eta epaimaiak berak esana da urtez urte erabaki hartzea geroz eta zailagoa izaten dela aukerak anitzak eta aberatsak direlako. Argi dago beraz euskal kultura bizi-bizi dagoela, ere euskal kultura aldundiaren zutabetako bat. Horregatik segidan Euskara Kultura eta Kirol Saileko diputatuak hartuko du hitza, Leixuri Arrizabalaga zeurea da berba. Eskerrik asko Amaia, aldun nagusia eta herri erakunde ezberdinetako ordezkariak, lagunak, gonbidatuak, ondo etorriak guztiak, Lauaxeta sari ekitaldi honetara. Esteban Urkiaga Basaras Lauaxetari gorazarre egiteko alkartu gara. Bere omenez, euskal kulturaren alde lan egiten dabenak saritzeko. Lauaxetak gure literaturaren eta kulturaren eragile handietako bat izateaz ganera, Bizkaiko eta Euskal Herri osoko identidadearen jagole eta egileen artean be leku nabarmena dauka. Horregatik, Bizkaiko Foru Aldunditik hainbat ekimen jarri doguz martxan bere jaiotzaren 120. urteurrena dan honetan, haren ondarea goraipatzeko eta belaunaldi barriengana parejetako. Memoria historikoa eta euskal kultura uztartzen dauzan erreferente honen bitartez gure sustraiak zeintzuk diran gogoratu gura dugu. Eta hori kontutan hartuta etorkizuneko bidea marrastu. Gure arbasoei zor deutzagu, baina baita ondorengoei be. Memoria bako herria, etorkizunik bako herria dalako. Horregatik, gure zeregina da egindakoa gogoratu, zabaldu eta balioan jartea. Ekimen honek guztiek helburu bera daukie. Belaunaldi barriei begira, gure hizkuntzaren eta kulturaren etorkizuna ziurtatzea. Eta gaur, hemen batzen garen lez, euskeraz eta euskal kulturaren alde lan egiten daben guztiei aitortza egitea. Ez da bape erraza izaten urtero sari bakotzaren irabazle bana aukeratzea, Amaiak ondo esan dau. Hautagaiak geroz eta askotakoak eta lanak geroz eta hobeagoak direlako, zorionez. Hori bera da gure literaturaren eta ikus-entzunezkoen osasunaren erakusgarri. Durangoko azokan urtero ikusi ahal izaten dugunez, euskal sorkuntza sasoi berezian dago, inoz baino indartsuago. Euskerak sortzaileentzat aukera paregabekoa eskaintzen dau, bereizten gaituen ezaugarria eta gure nortasunaren oinarri sendoa da. Gero eta bide gehiago zabaldu dira euskeraren bidez sortzeko, genero, euskarri eta formatu desbardinetan, eta zabalkunde honek publiko barrietara iristea ahalbidetuten dau. Era berean, harrotasunez esan leikegu, gure hizkuntza eta kultura gero eta estimatuagoak dirala gaur mugetatik haratago be. Zenbat eta gehiago zabaldu, orduan eta sendoago bihurtzen da gure euskera. Halandase, zabaltzen jarraitu daigun, gure egunerokotasunean, aisialdian, etzean edo beharrean, guztiokara euskeraren aurrera bidearen eragile. Aldundi honetatik, Bizkaian Bagara proiektuaren bitartez eta Taupa Euskaltzalen mugimenduagaz alkarlanean, gure herritarren aktibazioa eta parte hartzea bultzatzen jarraituko dugu. Amaitzeko, jagon daigun maite duguna, hartu daigun Lauaxetaren lekukoa eta egin daigun euskera eguneroko aukera eta bide. Eskerrik asko zuen ekarpenengatik eta euskerarekiko eta gure kulturarekiko erakutsitako konpromesuagatik hemen aurrean zagozen saridun guztiak. Eskerrik asko bihotzez eta gozatu daigun danok ekitaldi hau. Eskerrik asko Leixuri. Aurtengo nobedadena da sarituen izenak aldez aurretik ezagutu ditugula, sorpresatik haratago gaurko egun berezia beraiekin batera batzeko eta batez ere euskal kulturari egin dioten ekarpena eskertzeko. Eta bai poesia sariak banatzen hasiko gara.
Dakizuen moduan, bi kategoria daude, 35 urte eta ez da entzuten, ez da? Esaten nuen bezala poesia sariak ematen hasiko gara eta bi kategoria daude, bata 35 urtetik berakoei zuzendua eta bestea 35 urtetik gorakoei zuzendua. Eta gazteenen kategorian epaimaiak aho batez erabaki du norden irabazlea. Ane Labaka Maioz Ezur berria poema bildumagaitik. Bertsolaritzan ibilbide luzea du Anek, baina bere lehen poema liburua da hau, amatasuna du ardatz, eta berak esana da ama izatean bizitako zurrunbiloari hitzak jarri nahi izan dizkiola. Saria eman aurretik aurkezpen bideo bat ikusiko dugu. Esaten da jaio berriek ogi bat ekartzen dutela bezapean, Aneren kasuan liburua eta saria, zorionak Ane eta zurea da hitza. Bizefalia. Ez naiz gai bizati eginda bizitzeko, elkarren aurkako bi indarri emana. Ez dakit pasioa erdibi egiten, deitu sakrifizioa, deitu arreta, intentsitatea, bulkada, entusiasmoa, dedikazioa, zerbaiti eustea, beste zerbaiti erortzen uztea da nahita ez. Beti daukat zerbait traban. Arratsaldeon, erditze oste bete-betean idatzi nuen Ezur berriak liburua, eta garai hartan sentitzen nuen ezinari buruz mintzo da irakurri berri dizuedan poema. Ez da erraza izan, eta aurra koskortzen ari den arren batzuetan ez da, oraindik ere ez da erresa izaten ari, amatasuna eta sorkuntza uztartzea. Bibiei eskaintzea bizitza eta aldi berean bibiak egitea bizigarri. Badira urte batzuk sormenari emana bizitzeko hautua egin nuela, baina egiari zor askotan pentsatzen nuen noizbait guraso izatea erabakiz gero, sorkuntza utzi eta beste lanen bat bilatu beharko nuela. Lan normal bat, lan bat, badakizue. Zorionez, ez dut ala egin. Hala ez egitea erabaki dut. Eta ezin konta hala egoskorkeria dago hautu berretsi honen atzean. Luze hitz egin daiteke ama izateak berarekin dakarren prekarizazioaz. Hor daude ikerketak, hor daude datuak. Gero eta gehiago hitz egiten da sorkuntzan ari garenon lokatzaz eta miseriez ere. Duela gutxi oso gutxi eginda lanarteak antolatutako euskal artisten bigarren mintegia, eta beste behin ere agerian gelditu da euskal kulturgileon egoera prekarioa. Pozik jaso dut Lauaxeta saria, oso pozik. Ilusio ikaragarria egin zidan deitu zidatenean. Telefonoz bestalde hizketan ari zitzaidanari, lerro arteetan entzutenion merezi izan zuela egindako esfortzuak, egindako sakrifizioak. Izan zuela zentzua, denborak atzamarren artetik ihes egiten zidan garaian, egunari ez zeuzkan orduak lapurtu eta poesia idaztera esertzeak. Halabeharrez baina, aldarri batekin itxiko dut gaurko nire tartea, eta fokupe hau baliatu nahi dut dagokionari zuzentzeko eta argi eskatzeko sortzaileok noizean behingo sari, jauregi, alfombra gorri eta bekez harago euskarazko kulturaren aldeko politikak behar ditugula. Irlanda ari zaigu jada eredu ematen eta posible da, ez da borondate kontua baino. Eskerrik asko. Zorionak Ane, eta guazen orain 35 urtetik gorakoen poesia sariarekin. Oraingoan ere epaimaiak aho batez erabaki du saria Elena Sánchez Fuertesi ematea epilogorik gabe poema bildumagaitik.
Desesperantzatik eta desenkantutik sortutako bilduma da honakoa, baina itxaropen mezua ere zabaltzen du. Ikus dezagun bideoa. Arratsaldeon guztioi. Audre Lorde poeta afroamerikarrak bere La hermana la extranjera saiakeran isiltasunaren tirania hitz egiten du. Nire isiltasunak ez nau babestu, zure isiltasunak ezaitu babestuko dio berak. Beltza, emakumea, lesbiana, aktivismo politikoa bihurtu zuen bere borroka pertsonala eta hitzaren bitarte saiatu zen kontra egiten zion garaiko gizarte aldatzen. Hitza eta poesia izan zirenaren arma. Esteban Urkiaga Lauazetak espetxean idatzi zituen bere azken poemak Gasteizko Santa Isabel hilerriko hormaren aurrean fasistek fusilatu aurretik. Eta Mohamed Elkur poeta palestinarrak duela asko Rifka bere poema liburuan hauxe idatzi zuen. Erditzeak eriotza baino gehiago du irauten. Palestinan eriotza bat-batekoa da, berealakoa, etengabekoa, arnazalde artean da gertatzen, eta amaitzen du poema. Poesia artean jaio nintzen 50. urte hurrenean, ospitaleko gela kanpoko azkapen kantek esan zioten amari bultza egiteko. Nik ez dakit poesiak mundua hobetzen lagundu dezaken. Ez dakit poesiarekin ezer alda daiteken ere, baina batzuetan poeten ahotsak altxatzen dira munduko zarata eta burrunbaren gainean eta ahots hauek beharrezkoa dira, beharrezkoak. Horregatik eskerrik asko Bizkaiko Foru Aldundiari sarionengatik, eskerrik asko epaimahaiari, baina batez ere eskerrik asko mundu honetan ondino poesian eta hitzaren poterean sinesten duzuen guztioi. Mila esker. Zorionak Elena eta ikusentzunezkoen sariarekin goaz orain. Lehenago esan dut epaimahaiari geroz eta gehiago kostatzen zaiola erabakia hartzea, hautagaien maila geroz eta altuagoa delako eta horren adibide aurtengo ikusentzunezkoen Lauaxeta saria. Epaimahaiak ebatzi du exaekuo ematea eta hortaz 2 irabazle ditugu aurten. Lehenengo sariarekin hasiko gara, 2025ko Lauaxeta ikusentzunezkoen saria Inge Mendioroz Ibainezentzat izango da. Lourdes Iriondo ez gera alferrik pasako film dokumentalagatik. Abeslaria baino askoz gehiago izan zen Lourdes Iriondo eta bere memoria berreskuratu nahi izan du dokumental intimo eta aldarrikatzaile honekin. Hementxe bideoa. Eta nabilelako nago aineke, ikusirikan denok hain urrun, gauzak hain ilun, begiak hain lauso, eskuak hain utzik. Nabil, eta nabilelako nago hain ziki.
Bueno, hemen ikusentzunezkoari zuzendari ematen zaio, baina, bueno, gu elkarrekin indeu lan hau, eta orduan elkarrekin hartuko dugu sarila. Arratsaldeon eta eskerrik asko denoi etortzeagatik, eskerrik asko Bizkaiko Foru Aldundiari sari hau emateagatik eta zorionak gainerako saridunei. Gure dokumentala lan kolektiboa da, kontakizunean eta baita sormen lanean ere. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkiegu, bide honetan lagundu gaituzten guztiei. Bereziki, Iriondo familiari, parte hartu duten elkarrizketatuei, eta baita dokumentalean parte hartu duten teknikari eta sortzailei ere. Bereziki, Elena Odriozola, Eider Eibar eta Iskander Samarginaga, bai, eta Maite Arroita Jauregiri, Mursegori, Ritxi Lizartzari, eta 3 emazte kantari gogoan gaualdian parte hartzen duten lagunei ere. Eta nik, Ingeri eman nahi dizkiot eskerrak, bidaia honetan lagun egiteko eskatu zidalako. Ez zoragarria izan da eta izaten ari da. Ez zurraragizko Lourdes Siriondo erakutsi nahi izan dugu. Ilea moztu eta gorriz margotu zuena. Zahartu eta zimurrak izan zituena. Gauzak argi zituen emakume nekaezina. Artista polifazetikoa, burugorra. Euskal kulturan zegoen putzu ilun eta sakonetik ateratzeko eta beziberritzeko bizitza osoan lanean aritu zena. Lan ikusgarri zein dizdira gutxigoko lanetan. Garrantzitsuena ez da abeslaria izatea edo gauza sonatuak egitea, ahalden guztia benetan egitea baizik. Horiek bere hitzak eta hori bere filosofia. Euskararen eta gure kulturaren transmisioa gauzari garrantzitsuena zela ikusirik, aurrei zuzendu zitzaien. Beste esku batzuek jasoko dute gure lana, ez gera alferri pasako. Abestu zuen eta guk hala egin nahi izan dugu. Bera eta bere garaiko emakumeak ekarri eta merezi duten tokia eman. Estitxu, Maite Idirin eta Patxika Erramuzpe. Baita Maite Barnetxe ere, gizartean guztiok hitza eta lekua dugula erakusteagatik. Iparraldea eta hegoaldea bi erritmo diferentetan, baina egiteko helburu bera. Euskal kultura mantentzea eta haren transmisioa ahalbidetzea. Etenik gerta etzedin, katerik ez puskatzeko. Elkarri loturik dauden begiek tinko eusten diote bata besteari. Eta guk ere begi berria gehitu nahi izan diogu kateari. Emazteen malurra, aipatzen zuen Maite Idirinek, emakumeon lana ikusezina izatera kondenatu duelako. Horregatik, memoria jasotzea beharrezkoa da, nondik gatozen jakiteko, baina baita zer izan nahi dugun aukeratu ahal izateko ere. Argi daukagu, katearen parte gara, guk ere eusten diogu. Eta ez da etenik izango, izan zirelako, garelako eta izango direlako. Eskerrik asko. Zorionak bioi eta argi dago sare handia dagoela Euskal Sorkuntzaren atzean. Orain zail honetako bigarren saridunarekin goaz eta esan behar dugu bigarrenez jasoko duela sari hau. 2025ko ikusentzunezko lauaxeta saria Oier Plaza Gartziarentzat Popel film dokumentalagatik. Dokumental hunkigarria ez ezik harrigarria ere bada honakoa. Bigarren Mundu Gerran erbesteratu zituzten bi errepublikanoren inguruko ikerketa da abia puntua, baina ikerketa horrek Pragako krematorio baten gertatutako istorio sinistezin bat azaleratzen du. Ikus dezagun bideoa. Olerkiak sortu zuen lurrak sortu zuen sortu zuen zurak sortu zuen hostoa.
Arratzalde ondan hori. Eskerrik asko benetan, sarize gaitik. Niretzat hori bat da Esteban Urkiaga lauazetan izena daroan sari hau jasotie. Eskerrik asko bebai popel dokumentala osatzen dugun lantaldien izenien. Zeuek ondo aipatu duzuen moduen, sarize zuzendarizek hartzen dugu, baina lantalde handi bat hau dokumental baten atzien, eta normalien nobera baino onauak diren pertsonak aukeratzen duzu inguruen, orduen eurek zer esanik ez paper handi zeuki dabe, ez? Eta horrezaitzik Eider, Ano, Taitor, Garazi, Irati, Odei, Maria, Lander, Ager, Iban, Dani, eta beste izen asko aipatu halkonek ez, Pariseraino junda, Txekiar Republikaraino junda, dokumental honen atzien dauzen pertsona garrantzitsuek ez. Ez dut astu gure bez nire familize, beti nire ondoan egondana, eskerrik asko Maria, eskerrik asko Eider, benetan zuek barik ezin izango gendune hau da nahin, eta zorizonak bebai, ganerako saritu guztizeri, zorizonak benetan. Sari hau eskaini gureko neke Euskal Garriegaz lotuniko Euskal deportazioan inguruen lanien dabizen pertsona jakin batzuri, konkretuki Unai Egia, Anton Gandarias eta Etxaun Galparsorori, oinarte ez ezagunek izen diren biktima askori duintasune bueltetako ekinien dabizelako. Unai eta Anton Barik adibidez, geuk ezin izango duen dokumental hauen, eurek azkenien tope bezan Angel Lekuona eta beste republikano batzun arrautzak Pragan, eta euren lanabarik ezin izango duen dokumentala hainez. Amaitzeko, eta igual hau da nire itzaldi zen zatirik luziena, egunotan buruen bueltaka dekoten gauza baten ganien berroain gureko neke, aprobetsatuz ganera Bizkaiko hainbat ordezkari dauzela hemen, popel dokumentala Gernikako bombardaketia gazazten da, gertakari historiko moduen, guretzat garrantzitsu esan dokumentala historikoki kokatzie, eta Gernikak aukera hori emoten euskun, nazioarteko simbolo bat, askotan gu pentsetan dugune, baino ezagun haua atzerri zen, eta Euskaldunontzat zer esanik ez leku bereziz ez da. Honegaz lotute beti kontetan dut anekdota bat, nik 15 urtegaz, Estatu Batuetara ikasturte bat egiten joateko aukeri eukinagan, eta nik pentsan eban raskazielosak ikusiko nebazala, eta granja baten akaben eban, Minnesotan, herri galdu baten, eta niango baserritarrakaz batera joaten nintzen institutora. Eta gure literaturako irakasliek pelikula klasikoak ibinte mazen, da pelikula klasikoaretako baten Franco eta Gernika aipatzen ziren, eta nik beti izaten hemen Basque Countrykoa nintzela, berak ez jakin Gernikarra nintzenik, eta pelikuliak abezanien Gernikeko argazki batzuk erakutzizku zen, eta galdetuzten niri ia Gernik ezagutzen baneban. Berak arritzute, nik laro esan desde luego ezagutzen doala, Gernikarra naz, eta beran harri durarako, sorpresa bat izen zan. Nik uste dut momentu aretatik aurrera ulertu nebala Gernikarra izetie zer dan, Gerniken simbologize zein dan, eta askotan Gernikarrok anekdota asko konteo aldoguz atzerrira bidaiatzen dugunien, konturatzen garenien Gernike ze importanti esan, ez? Hau dana kontetan nabil, ze azken aldizen bizitari asko ikusten duguz Gerniken, batzuk besti baino ezagun hauek, eta bizitari horren artien nahiko modu anonimoan pasetan diren eskolatako ikasliek dauz. Nik astero ikusten dodaz, Gernika zentroan bizinaz, eta konturatzen zara ikasle talde horren 80% frantsesak edo alemaniarrak dizela, ez? Eta oso ikasle talde gitxi ikusten duzu zela bertotik etorrinekoak, ez? Tamalez nekez ikusten dire. Pentsetan lot, Gerniken inguruen administrazio erakunde ezberdinetatik egiten dan lanketan ez gauzela Gernikek suposatzen daben simbologizen edo esangurien mailan. Esteban Urkiaga lauazeta atzerriko kazetari batzuri Gernike erakusten ebilela atxilotu eben, berak bazekizen ze garrantzitsu esan Gernik erakustie, eta aldanok dakigun moduen hortik ilepare batera fusilatu ben.
Fasismoan ideak gero eta indartzu hau dabizen garai honetan, Gernike eta bere simbologize helduleku garrantzitsuek dire herri moduen nundik gatozenik ezi eta norantz joan gure dugun erabakitzeko. Eskerrik asko. Zorionak, Oier, eta aurrera egingo dugu, Orezko Lauaxeta sariarekin goaz orain, eta honekin lotuta dago hurrengo musika emanaldia. Onintza Gartia eta Jokin Lakaie berriro izango ditugu gurekin, baina oraingoan bi talentu gazteren konpainian. Izaro Pagaldai eta Ider Aburto zeineak Bizkaiarro kampuseko ikasleak izan ziren bere lehen edizioan, eta Onintze izan zen euren irakasleetariko bat. Lauaxeta ikastolan batu ziren, eta Lauaxetaren omenezko sarietan euren talentuaz gozatzeko aukera izango dugu. Aurrera eta txalo bero bat eurentzat. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko zuriz jantzia, buruan orlegi bihotzean zua. Gogoaren ertzatik pasatzen, zure usain gozoa lana, amodioa itxasoa, nere baitan sartzen. Atzuzean entzun nuen, zure berbaren oihartzuna, zure kantaren pereka, bihotzean kilika, eta oihartzunaren handitasunean murgildu joan nintzen, jauzika egaka. Arratxean, arbasoen baratzaren ondoan, bertxotan eta antzan, lotu ziren alai piper eta gatza, sabelen mankor, Bizkaia maite. Atzo goizean ikusi zintudan, soineko zuriz jantzia, buruan orregi bihotzean zua. Merkari, penatuaren gozo eta mina, amodio eta kanta,
atzo goizean ikusi zintudan, soineko zuri ziantzia, buruan ondegi bihotzean zua. Diren sendo Eskerrik asko, ederra emankizuna eta ederra abestia, eta dagoeneko jakingo duzue Bizkaia maite kantua saritu nahi dugula aurten. Kantu bat baino askoz gehiago Bizkaiko erezerki bihurtu da, izan ere gure lurraldearen edertasuna eta gure nortasuna goraipatzen ditu, eta berdin du zenbat aldiz entzuten dugun aldiro unkitu egiten garelako. 1977an sortu zuten kantu hau Benito Lertxundik eta Jose Angel Irigaraik, Benitok musika jarri zuen eta Jose Angelek letra, eta Bizkaiari eta Bizkaitarroi egindako opari ederra hau eskertu nahi izan dugu aurten. Saria emateko hurbildu mesedez Elisabete Etxanobe aldun nagusia. Esan bezala, 2025ko ohorezko lauaxeta saria Benito Lertxundi eta Jose Angel Irigarairentzat izango da aurrera bideoa. Zergatik pasatzen, zure gozain gozoa, amodioa itxasoa, nire baitan sartzen, batzuk goizen entzun. Tamalez ezin izan dute hemen egon, baina hementxe dugu saria jasotzeko Olatzu Gazti, Benito Lertxundiren bizitzan ez ezik bere ibilbidean ezinbestekoa izan den pertsona. Eskerrik asko, Jose Angel Irigarai eta Benito Lertxundiren izenean. Benitok kontatzen du Irigaraik olerkia eman zionean, bera hasi zala kantua egiteko asmotan, gitarra hartuta, erre txikia jarrita, eta halako sarreratxo bat eginez, instintiboki edo intuitiboki, zerbait zirriborroren bat egiten, ez? Eta, pixkanaka hasi zela kantua bera esaten edo kantatzen. Eta goitik hasita beraino jarraitu zuen, akordeak improvisatuz, eta bat-batean beraino iritsi zen inungo geldialdirik gabe eta korapilori gabe. Hori ez da askotan gertatzen, ez? Pentsatu zuen berriro hasiko naiz, goitik, eta goitik hasita bera, berriro ere, jarraian kantatu ahal izan zuen, eta gutxi gora bera, hildo berean, ez? Eta konfirmatzeko, hirugarren bat, eta horrela, pentsatu zuen, hemen kantu bat dago. Beraz, oso aixe, etorri zitzaion, esan daiteke, kantua bera atera zela bere bidera, ez da? Eta garai hartan, Zubero eta Askatasunaren semei diskoa prestatzen ari zala, pentsatu zuen kantu hau ere barruan sartzea.
bertan grabatuzun, eta handik, disko guztia egina zehonean, fabrikatik bialtzen zuten muestra txiki bat, badakizue viniloak, LP handi hori, eta muestra txiki bat, egileak eta ekoizleek eta oniritzia emateko, ez? Ia dana ongi zen, eta soinu aldetik eta bar. Eta hala kontuatu ziren alde batek horratzak salto egiten zula, irristatu egiten zen eta etzion heltzen. Eta beste tokadisko batean jarri eta berdin, eta esan zuten, hemen akats bat dago. Beraz, fabrikara esan zuten, reklamazio hori eginez, hau ez dago ongi, horratzak salto egiten digu, eta bai, badakigu gutxi gora bera ze esaten dezuen, horren bildur ginen, izan ere normalean, badakizue, alde batek, LP-aren alde batek, minutu jakin batzuk izaten ditula, 20 edo 22 gehienez edo lakon bat, eta alde horrek gehiegi zuen, pasa egiten zen, denboraz. Orduan, soluzio bakarra zela kanta bat kentzea, bertatik. Eta, Benitok esan zuen, Bizkaia maite, kanpora. Zergatik, bera geroztik pentsatu izan du ez, hain errexe ateratako, hain aixe ateratako kanta batek, ez zion eman balio, beste kanta batzukin horbueltaka ibili izan danean, ez? Eta hiri garai bera ere ados zegoen, ongi, kanpora, kantu hau. Beraz, esan ziren, fabrikakoei, Bizkaia maite kanpoan geratzen da, eta orduan egin, eta beste muestra bat iritsi zan. Hori ala izanik jarri zuten, eta orain pasatzen da, ongi entzuten dira kantu guztiak, baina Bizkaia maite barrun dago, ze gertatu da hemen. Eta orduan fabrikakoek esan zuten, saiatu gera, beste teknika bat erabiliz, eta ez dakizte beste prensaje bat edo olako zerbait esan zutela, eta sartu da, beraz pasatzen da, eta bai. Orduan, horrelaxe argitaratu zen, kantua, barkatu diskoa argitaratu zen, eta ara non irrati guztietan eta mundu, Euskal Herri guztin jotzen hasi zen kantua, Bizkaia maite izan zala disko hartatik, ez? Eta Benitok esaten du, tontoar begira gelditu zitzaiela, ez? Danei begiratu ziotela elkarri eta. Handik urte batzutara, 20 pare bat urtera edo, Neroni testigu nitzela, Euskadiko orkestrarekin hauen sinfonikoa grabatzen, haiginan. Eta hor badakizue, kontratu bat, sinfonikoarekin, egun jakin batzuk, eta azkeneko egunean ginen. Zerrenda bat zegon, kantuen zerrenda bat, eta, hortxen, azkeneko egunean, eta azken aurreko kantuarekin nahi ginen. Eta bat zegoen hor korapilo bat, asmatu ezina edo zuzendariak behin berriz geldi arazten zuen, grabaketa, eta benga berriro, eta orkesta guztia da, benga berriz aztera zuzendari etzanean Benitok gelditzen zuen. Eta ez da gondo, eta beste, eta halako batean Benito urduri jartzen da, orduak aurrera, eta bazekin, orkesta bateko lanorduak eta guzti hori dana errespetatu beharra dagola, eta arratsaldeko 7 seguruenik, musikarik, estutxean sartuko zituztela instrumentuak eta alde ingo zutela. Beraz, berehala Benitok, zuzendariari esan zion, utziko dugu, bertan bera hau, segi burrengo kantuarekin. Hartu Bizkaia maite, azkeneko kantua zen, Bizkaia maite. Hartu, ez Benito lasai, aterako da, ez du denborik ematen, gainean daukago zea eta hartu Bizkaia maite, nahiago dut Bizkaia maite sartzea, ona kontan. Eta hala, sartu zen, Bizkaia maite, eta bestea, utzi zen hor erdizka, bukatu gabe. Orduan ikusten dezue, Bizkaia maite orain gontan baloratu zuen Benitok, eta nahi zuen zera sinfonikoa izatea, kantu honek, eta Bizkaia maite zailtasun guztin gainetik badirudi bizitza propioa duela, eta horixe, beti bihotzean sua, eta hortxe nairos ateratzen dela, lirain sendo eder. Eskerrik asko, Irigarai eta Benito Lertxundiren partetik,
aldun nagusia, eta laues eta sarietako guztiei. Beraz, zorionak saridun guztiei, saritu guztiei. Eskerrik asko Latz eta segidan Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiaren berbak entzungo ditugu. Aurrera. Foru diputatua, gainontzeko foru diputatuok, batzar nagusietako ordezkariok, alkateok, lagunok, agur berezi bat egin nahi dotzet baita beste urte batzutan Lauaxeta saria jaso daben eta hemen gure artean daguzan Iratxe Fresneda, Igon Etxebarria Labairutik, Libe Goitia eta Janot Mintegiako ibe baita. Eta nola ez, zorionak lehenik eta behin bihotzez saritu danoi. Hane Labaka Maiosi, Ezur Berriak poema lan ederragatik, Elena Sánchez Fuertesi, epilogorik gabe poema bildumagatik, ikusentzunezkoetan Inge Mendiorozi, Lourdes Iriondo, ez gara alferrik pasako lanagatik eta Oier Plazari Popel Errautsak lanagatik. Eta aurtengo Lauaxeta Orezko saria Jose Angel Irigarai eta Benito Lertxundirentzat izango da Bizkaia Maite abestiaren letra eta doinuen egilei. Pena izugarria gaur hemen ez daudelako, baina badagoz ondo ordezkatuta Olatz Zugazti Benitoren emazte eta baita Gratxina Lertxundi Zugazti alabak ordezkatuta. Eskerrik asko bioi hemen egoteagatik. Itxiko deustazue, hasierako agur honek eginda, barru-barruko aitorman bat eginez, ematen badeutzat hasiera berbaldi honi. Ara, aurtengo Orezko Lauaxeta saria, Bizkaia Maite abestiari ematea erabaki ebela jakin arazi eustienean, halako barne zirrara, barne kilika bat, unkigarri bat, sentidun eban. Bizkaia Maite. Bizkaia Maite kantari, galdetu neutxan berri emailari. Bai, bai. Kantari eta olerkariari, erantzun eustan Irribarrez. Benito Lertxundi abeslariari eta Jose Angel Irigarai poetari. Eta batez be, Bizkaia Maite abestiari berari. Bapatean ekin neutxan, kantatzeari, bihotza horlegi, bihotzean zua. Eta galdetuko deustazue, segatik olako ustegabekoa eta alako barne zirrara. Begira ona, nire harriduraren zergatia. 2005an, Lauaxeta saria banatzeari ekin jakonetik, sari hau batez be emon jake Bizkaian euskararen zabalkundean aintzindari eta euskararen erabileran eredu izan diran Bizkaitar ospetsu eta erakunde eredugarriei eskaini izan jake. Izan Ander Manterola edo Labairu ikastegia, Joan Mari Torrealdai edo Euskaltzaindia, Miren Agur Meabe edo Bizkaiko euskarazko kantugintza, Angel Marion Zueta edo Bizkai Irratia, Carmele Goñi edo Durangerriko adizkiren Gerediaga elkartea, eta merezimendu osoz beste hainbati luzatu ere Bizkaitarron artean euskararen alde egin izan dabezan lan eta aurrera atera izan dabezan ekimenengatik. Bada hor ari sendo eta luzea. Erakunde eta pertsona honek burutu, landu eta gizarteratu izan dabezen egitasmoek arrasto sakona itxi dabe euskal gizartean. Bizkaitarrak, Bizkaitik, Euskal Herri osoko euskaldunentzako. Aurtengoak baina badu berezitasunik. Bizkaia Maite abestiaren letra, Jose Angel Irigarai, olerkari nafarrarena dugu, jaiotzez Iruin semea bera, eta musika Benito Lertxundi oriotar kantautorearena. Nafarra eta Gipuzkoarra, bibiak aho batez Bizkaia goraipatzen. Ekialdeko bi euskal lurralde hauetatik datorkigu oraingoan, Gorazarrea, Bizkaira eta Euskal Herri guztietara. Eta jarraian, proposamenak eragin zidan barne zirrararen arrazoia. Aurtengo saria kanta bati emana da, Bizkaia Maite, esan dugu. Ondo uztartutako olerki eta doinu honek, edukia musikarekin ongi egoziz,
Bizkaiko eta bizkaitarren ezaugarri sakon eta berezienak Euskal Herrietako hiritar eta txoko guztietara zabaldu izan dauz Benito Lertxundik goxotasunez eta unkiberatasunez. Jose Angel Irigarairen poema edukiz bete-betea bada, ondo egoki asmatu eban Benito Lertxundik jarritako doinuarekin. Pieza bateko artelana. Jose Angel Irigarai Iruin semeak, olerkari penatuaren gozo eta minak plazaratuz, gaurko Bizkaiaren irudi bizia eskaintzen dauzku metaforaz jantzitako olerkian. Itxaropenaren eta bizitzaren Bizkaia berdea buruan orlegi, Bizkaitar ekintzaileen Bizkaia, bihotzean zua, Bizkaia langilea baita, zure burniaren goria, eguneroko Bizkaitarren Bizkaiaren izate modua, zure berba leun, zure gatzaren bizia. Atzogo izan entzun nuen zure berbaren oihartzuna, zure kantaren fereka, dira gaur niretzat aterbe. Gainera, oihartzunaren handitasunean murgilduz, badu, Irigarai atzera eginez, iraganeko Bizkaiaren goraipamena egiteko parada. Arbasoen baratzaren ondoan, bertxotan eta dantzan lotu zinen, alai, piper eta gatza, Sabele Markor, Bizkaia maite. Benito Lertxundi oriotarrak ondo musik egokia jarri eutxan olerki bete-bete honi. Aukeratutako doinua bera poesia ere bada. Bada musika egoki batek 1000 hitzek baino gehiago, baino mezu sarkorragoa duela esaten dauenik. Eta ona hemen adibide argi bat. Hitz lauz poesia, musika bera poesia. Poesia eta melodia bat eginda. Herri melodi moduan eta kantautoraren intimitatearen arteko uztarketa betea egitea lortu eban Benito Lertxundik. Lasai, patxaraz, bakezko giroa sortuz. Zuk zeu kantatzen badozu, zein kantariaren entzule bazara, barne bakea eta oreka sensazio bizia izango dozuz edo zelan be. Izan be, Benitok, ahots sakon eta goxoz, lasaitasuna barneratu eta hitzak beste dimensio batera eramaten dauz. Emozioa eta bizipena, soseguz zure baitan sortzen. Barne sentimendua adierazten dau abeslariak, tonu intimo batean adierazi be. Abesteko moduak letraren esan nahia indartzen dau, sentimendua piztu eta azaleratu arte. Norberaren barruak irakin eta oilo ipurdi jarri arte. Egia esatera kanta honetan, Bizkaia ez da lurralde baten izena bakarrik. Batez ere bizkaitarron sentimendu bizi-bizia ere bada. Hau guztiagatik, olerkariak eta abeslariak eta olerkariak, onarpen zabala izan dabe Euskal Herritarren artean. Bizkaia maite, kanta, Euskal Herrietako bazter guztietako errepertorioetan lehen postuetan dago jasota azkenengo hamarkadetan. Klasiko bata dagoeneko. Herritarrek berea egin dabe, gure egin dugu, Xuberoako Atarrazetik, Nafarroako Orbaizetara, Gipuzkoako Goierritik, Arabako Lautadetaraino. Abesbatza bat euskal kantaz ari bada, Bizkaia maite bilduko dau bere saiora. Txokoan lagunarteko Baskal ondorengo kanta jarduna bada, antxe entzungo da Bizkaia maite. Nafarroako hiriburuko olerkariak eta Gipuzkoako kostaldeko bardoak arrakasta itzela izan dabe kanta hau plazan jartzearekin. Bizkaia maite herri kanta bizia da gaurko euskaldunen Espainetan, klasikoa eta mitikoa bide batez. Esan deidan argi. Bizkaiak bere ere zerkitzat dau kanta hau. Bizkaitarron sentimenduak agerian jartzen dauzalako, Bizkaitarron izakeraren barri ederto ematen dauelako, atzoko Bizkaitarron eginak goraipatzen dauzelako, gaurko Bizkaitarron bizipoza eta iraunaia kantatzen dauzalako, eta biharko Bizkaitarron itxaropenari leioak zabaltzen deutsazalako. Begira kantaren beraren barne sendotasuna. Askotan, indarrak galtzen doguz, lurraldeen arteko xestrantzuetan, gizarte auzi guztiak Atletik Erreal, Osasun Alabeserako ari demak bailiran eztabaidatuz. Euskaldunok edozein izan lurraldea eta jatorria,
kantari jartzen garenean, hau batez kantzatzen deutsagu Bizkaia maiteari, mezu baikorrak eta sentiberak azalduz. Bizkaiaren eta bizkaitarren irudi baikorra goraipatuz. Era berean egiten dugu baita Agurtxu beroa, Nafarroa, Arragoa, Araba, Zuotesaren aitaren 7. alaba eta antzeko abestiak kantatzen dugu zanean baita. Oso gogoko herrikantak izateaz gainera, euskal kulturaren adierazpide bizi dira, euskal elkartearen barne indarraren eta sendotasunaren lekuko dira. Araban bagere, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire eta Bizkaian bagara, guztiok gara euskaldun eta horregatik era honetako kantak aukera bikaina eskaini hori izan dabe, ezberdintasuna abia puntu, oinarrezko herri izaeraren batasuna aldarrikatzeko. Lagunarteko kanta saio hauen artean, Gratien Adema Zaldubi Lapurtararen 7 euskal herriek bat egin dezagun, guztiok beti gauden gu euskaldun. Bertsoak dira, herri gogo honen adierazpide argia. Herri kanta horien guztien artean, Bizkaia maite abestiak leku gorena irabazi dau, euskaldunon kantagintzaren esparruan. Ez dago inungo zalantzarik. Ari honen gurpilean, Euskararen egunaren bezperatan garenez eta Lauaxeta sarien banaketan, ekar dezagun arbasoen baratzetik plaza honetara, laukizko olerkariaren berbaren oihartzuna. Lauaxeta handia, olerkaria, euskaltzalea, euskal kulturaren sustatzailea, baina gauza guztien gainetik askatasun zalea. Horrela, Bizkaiaren bihotz-bihotzetik, amodio eta kanta, egin dezagun geurea, Lauaxetaren irrintzi ozenaren mamia. Dena emon biharriako, maita den askatasunari. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aldun Nagusia eta orain saritu guztiei Aldun Nagusiari eta Euskara Kultura eta Kirol Foru Diputatuari holtzara etortzeko eskatuko dizuet ohorezko aurreskuaren tartea datorreta.
Zorionak eta eskerrik asko saritu guztiei. Lauaxetaren pausoak jarraituz, euskaratik eta euskara sortzea erabaki duzue, eta zuen ekarpenari esker hurrengo belaunaldiek ere euskaraz sortzen jarraituko dute. Besterik ez, segidan familia argazki bat aterako dugu kanpoko beiratearen aurrean, eta ostean zelanez sarituek eta gonbidatu guztiok topa egiteko aukera izango duzue Bizkaiko txakolinarekin noski. Besterik ez, eskerrik asko guztioi ona etortzearen eta hurrengo urteko lauaxeta Zorionak eta eskerrik asko saritu guztiei. Lauaxetaren pausoak jarraituz, euskaratik eta euskara sortzea erabaki duzue, eta zuen ekarpenari esker hurrengo belaunaldiek ere euskaraz sortzen jarraituko dute. Besterik ez, segidan familia argazki bat aterako dugu kanpoko beiratearen